Telmo deunontzia uste dute tostaren bat aurreti datorrela, Ibon. Bai, bigarren kalera sartuta erabat. Baina, diferentzia ez da segundu batekoa ere. Txanda, Orezko txanda, Zumaiarentzat, bai! Orain San Juan, bandera San Juanentzat. Hirugarren Ibaika, egun historikoa San Juan darrentzat. Kudeatu dute zuten errenta. Orain hori jo, 9 segundura. Zumaia, Jaun Andreok, 10:28, San Juanek 10:29, Ibaikak 10:52. Ikaragarria Jaun Andreok, eta Zumaiak 3:26 atera dizkio Ibaikari, berehala emango dizkigute datu zehatzak, baina argi dagoena da, Zumaiak irabazi duela gaurko txanda, baina bandera San Juan darrentzat dela, eta egia esan gaurkoak balio